Maialen Txorrauten biharamun gozoarekin esnatu gar gaur. Atzo zilarrezko domina eskuratu zuen Lasarte Oriarrak 38 urterekin. Honela Olimpiar Jokoetan garaipen zerrendarik onena duen euskal kirolaria bilakatu da. Auzapore gaziarekin gelditu dena Jon Izagirre da. Ostiralean selekzioko masaje emaileak positibo eman eta gero oso un gogorrak bizi baitzituzten. Hasiera batean ezingo zutela jokatu izan baitzieten eta infernua izan zen. Gaur ere ezin izan dio buelta eman gorputzaldiari erlojupekoan, utzi egin du lasterketa arazo fisikoengatik. Virginia Diazek pedalei ez, arraunei eragin die eta nola gainera. Lemazainik gabeko bikoteko probaren finalerdia gainditu du, Ainazik Kataluniarrekin batera, eta finalera zailkatu da, bihar jokatuko dute. Bide luzea du aurretik, baina puntuak pilatzen ekin dio lehiari Kevin Peponetek belan. Atzo, Katie Ledeck ikeriketako izarra gainditu zuen Arian Titmus australiarrak, emakumezkoen estilo libreko 400 metroko finalean. Gaur Ledeckik txamponaren beste aldea ezagutu du, eta urrezko domina eskuratu du 1500 metrotan. Alberto Munarriz, waterpoloko jokalari nafarra, erabakigarria izan zen atzo Espainiaren garaipenean. Espainiako selekzioak 8-6 irabazi zion Montenegrori, Bemultxoko ligazkako bigarren jardunaldian. Izarrak itzalean ikustea ez da ohikoena, baina hori gertatu zaio Simon Bailzi. Erretiratu egin da Olimpiar Jokoetatik antzitateagatik. Bere burua eta osasuna zaintzeko tarte hartuko duela esan du Bailzek. Izar bihurtzen du urrats honek ere. Kaixo, Berriako jarraitzaileok, Einara Arratibel eta Jakes Goikoetxea kazetariak gara, Tokion gaude, prentxagune nagusitik, eta gaur, nola ez, Maialen Txorrautek atzo lortutako zilarrezko dominari buruz hitz egingo dugu. Eta Maialenen jaitsiera eta Maialenen lorpena bertati bertara jarraitzen, atzo Einara Arratibel lankidea egon zan. Einara, atzo bizitakotik edo zer nabarmenduko zenuke? Ba, bi arlo nabarmenduko nituzke, batetik ba, arlo pixkat pertsonala edo pixkat ba, bizi izan zen giroa eta Maialenek ba, gurekin izan zuen gertutasuna eta bar, eta bestetik kirol ikuspegia nabarmenduko nuke, ez? Kirol ikuspegitik ikasita nabarmenduko nuke Maialen oso lasai eta ziur ikusi genula egun osoan, ez? Hasierako jetxera finalerdietakoa, ba, zazpigarren denborarekin amaitu zuen, 10 sailkatze zian, baina hala ere bukaeran lasaitasun keinuak egin zituen, ez? Bai entrenatzaileei, kamarari, bea oso lasai ikusten zitzaion, konfiantzaz eta lan on bat intzula sentitzezula, ez? Eta gero ja finalean ba, erakutsi zuen goi mailako kirolari batek izan behar dituen ezaugarri guztik, ez? Batetik hasieran ba etzan horren ondo atera, baino jakin izan zuen patxada lasaitasuna mantentzen. Bestetik erdibidean ba hor jakin zuen ondo aritzen akatsik gabe eta ja bukaeran azken kolpea emantzun eta erakutsi zuen ba ze maila daukan, ez? Maialenek eta horrek nik uste emantziola azkenean garaipena, ez? Horrek guztiak eta batez ere beak nabarmentzen zuna zan, hori, lasaitasuna batetik eta bestetik momentua bizitza, ez? Juntzan atez ate, arago pentsatu gabe eta gero bestetik nabarmenduko nuke nolako txapelduna eta nolako pertsona den, ez? Oso gertukoa, umila, begirune handia aurkariekiko, behin eta berriz izan zituen izpidez, txapeldun olimpiko batek, ba inguruan beak aipatzen zitunez, ba bi txapeldun ere bazitula, luju bat zala haiekin egotea eta gero batez ere denbora guztien zuen irribarrea, ez ikuste zitzaion oso pozik, azkenen ba beak esate zuen 38 urterekin hemen egotea pasa ditudan azken 5 urteak eta gero lorpen handia zan, ba domina bat eskuratzea izugarria da, ez erakutsi du nolako txapelduna den eta txapeldun horiek agertzen dira atzo bezalako egunetan, ezta? Eta zu jakes gaur berarekin hitz egiteko modua izan duzu, bera elkarrizketatzeko, ez dakit nola antzeman duzu, gaur ja etxera bidean zeuden,
nola antzeman duzu eta ze kontatu dizu pixka? Bueno, hasteko nekatuta. Atzo gauean berandu joan zirenoera, gaur goizo jaiki dira. Baina bera, zuk aipatu zuen bezala oso lasai zegoen, eta egia esan, berarekin izan ditut Tokion gaudenetik hiru elkarrizketa, eta hiruretan notatu dut naturaltasun handiarekin, bere buruarekin bakean bezala oso lasai, eta beak transmititu didana injustu hori ere izan da. Tokion ikusi dan Maialen, Riokoarekiko ezberdina izan da. Beak aipatu izan du ez, garrantzi gehiago eman diola onera Tokiora iristeko bideari, ez bakarrik helburua edo domina baizik eta bidea, ez, nola iritsi idan, eta bai aipatu du, 2018 urte behar izan dituela pixkat bere buruarekin bakeak lortzeko edo bakean egoteko, ez, hori guztia baloratzeko. Eta gero nik uste badagola nabarmentzeko puntu bat, eta da Maialen komunikabidetan, eta atzoko eguna horren adibide oso garbila da, asko lotzen da amatasunarekin, bere alabarekin, berak ere asko aipatzen du, komunikabidetan ere asko nabarmentzen da, eta beak esaten du goi mailako kirolarien kasuan zaila dela, ez? Familia bizitza eta goi mailako kirolak errendimentuak eskatzen duen exigentzia hori bateratzea, eta bai eskatzen du, eta nik uste bidezkoa dela 2021 urtean, ama eta aita dian kirolariei erreztasunak eman bertzaizkiela behaien familiekin eta seme alabekin horrelako lekuetara eta horrelako hitzordu garrantzitsuetara etortzeko. Ze gertatu like zenbait kasutan bestela kirolari horrek horrelako zita behaien bizitzako garrantzitsuenetako bat edo bertan bera utzi behar izatea ama edo aita izan da, ba, seme alabekin mugitu, bidaiatu edo ezin dutelako. Bueno, ba, honen bestez asteburuak eta bueno, atzoko egunak emandakoaren errepasoa eta Tokiotik jarraituko dugu euskal kirolariek egiten duten lanaren berri ematen. Bueno, ba, sayonara Euskal Herria! Sayonara. Olimpia joko batzuk ez die urtero gertatzen den ekitaldi bat. Oso laurdez ben gertatzen den gauza bada, eta bueno, gure kasun txirrindularitzan bost plaza bakarri daudenez, zaila da, bertan egotea. Baina eta anaie biok bertan egotea, eta egizan da ilusio, ikusitekuta. Baitxe bertan eta egizan, ebilbide asko aztertu, badakit esan diaten ere 40 kilometro inguruko erlojopeko izango dela, eta nahiko gora beratxue, ordu netzako beto ez. Ni ez nahiz oso txendulari pixutxue, oso aerodinamikoa, orduan. Ibilbide iraukionez esan diaten ez, nahiko egoki ez. Espezialista hendu izango dela, ez da girek esan zen komodian zehatz mehatz, baina badakite realde bakoitzetatik bat edo bi egon daitezkela horra horren ez, banaer bezala edo benepoi bezala edo ez dakit Australiak Rohan Dennis bera eraman duen, Holandak Dumoulin, Frantziak ere Cabaña, oza, nik uste espezialista hundiak badaudela. Jupekoan azkenean oso disiplina oso berezia da, oso esportu gogorra da, oso limitera eramaten duzun esportua da, momentu jakin baten, eta oso konzentratuta ez balima zara ateratzen, segunduak asko galdetzen dira, egin momentutan, eta nik uste ondo mentalizatuta ateratzeko, eta egun hona izan ezkeo, akena polit bat egin ezak egula. Música